txapelketa munduan murgilduko gara pixka baten. Gaztetxoentzako trikiti txapelketak izaten badira ere, nagusiendako edo helduendako 2017an antolatu zuten 80. hamarkadaztik antolatu gabe zegoen txapelketa. Eta ara, hemen bertako txapeldunak, Xabier eta Ainara. Gainera, Gainera, 2004az geroztik, bikote moduan aritu izan dira gaur arte. Xabi, zure bi pieza berri eraman zenituen bertara. Nola hasten da trikitilari bat, pieza berri bat sortzen? Bueno, ez dakit, nire kasun nik ikisi izan duten, trikitixe ikisi izan dut aurrez aurre, eta ez eta hartu ez solfeo eta ez da hezkuntza musikalik, zango nuke. Hortaz ez daukete base hori kantuk sortzeko, edo ez dakit, pentsatzete ongo jela rutinan batzuk kantuk sortzeko. Nire kasun, bisetatu gauzat, ez? Bai, neure era atea, neu nahi nulako, eo atea batxe, ja, pentsaute zeo zertako. Irakasle bezala hasi nitzenin, suerte ziten ikasle batzui parte batzuk ateatzie, eta horraz izan pixkete, esango nuke kantuk ateatzeko, ekintza hori, dana dela. Eta justo indala 4 urte hemen izen itzeneako, hemen izen ginen Ainara eta ni, eta neure buri erronka bat bezala jarri, sortu ginuzen 3 kantu, ez? Baina etzan izen aurroko hilin eindeko lan bat, pixkenaka eindeko lan bat. Eta nire kasuan bai izen dela irakasle bezala ibili naizelako trikitixa mundun, eta hemen etorri zatxitu baite lehazpiko nire ikasle izen dizen desente, eta eskerrik asko etortzearen, beste da noiru bai, eta geixo ez nuke esango. Gu galetzen jarraituko dugu, eta Ainara, zuk esana da, jendeak lehengo trikitilariak entzun nahi ditu txapelketetan. Zer zuten edo zer dela eta hori? Bueno, igual ez nun hain generalen itzen behar, igual nire iritzi bada. Ni 9 urtekin hasi nintzen trikitixa ikasten, pixkat ordungo trikitilarik ikusita batxuta. Netzako idolo edo, eredu bezala behaiek dira. Orduan, guztua juko nintzuke txapelketa baten, lehenoko trikitilarik, adiez Edurne, ali batzu bazea, edo, orduko, bari. Edurne, ea nola esplikatzen dezun hau, komunikabide batetik hau jaso dugu, zuk esana da. El problema que tiene hoy en día la trikitixa es la falta de profesores. Eta nolatan zu 13 urte zituenetik irakasle bezala? Nolatan, ni musika eskolan bertan hainitzan solfeo eta soinua ikasten, da, tokatu zen, berta soinua erakustea etortzen zana, ez zola jarraituko, bintzate aldaketa bat egon bartzala eta proposatu ziaten, ni astea erakusten. Eta, gaur egun arte, urte asko ja, nire bizitza erdi baino gehiago, baina, hemen jarraitzen dugu. Urrengo batera ere, zuretzako da, beraz mikrofonua. Eta jaso genuen ere, pixka batekin zeniola, trikitixari ez zaiola tokirik egin konservatorioan. Bai, baina, denborak, oraindik pixka kostatuko da, baina, lantalde bat ari gea hori aurrera eramateko, biltzen eta landalan, helburu hori lortu nahian. Ea lortzen dugun eta bintzat beste berdintasun bat edo lortzen dan. Beste instrumentu. Beste instrumentu hori da, beste musika tresnen pare egoteko. Oso ondo. Aberro, oian antzat. Oiana, EITB-ko bi txapelketa irabaziak dituzu Edurnekin batera. Nola prestatzen duzue txapelketa, o nola prestatu zenuten txapelketa hori? Lan handina egia da Edurnek iten dula, porque pieza berriak sortzen zituen aldiro,
Eta, bueno, koplataz igual gehiago ni arduratzen itzan, bertsuak ateatzen ez nerone, baizik eta igual herriko bertsolaiakin eta hola. Eta gero ja iten ginen elkartu, bai oi hartzunen bai urretxun, eta ensaiatu pila bat, eta hola. Bueno, gaur txapelik ez da izango hemen, baina txapelak entzeko moduko laukotea holtza gainean bai. Beraz gurekin, Xabi, Edurne, Ainara eta Oiana. Aurrera. Lazetako kriskitinak, txapelketako txaloak, entzun izanak ditugu, agiak dira gozoak, agian txaloetatik gehiago gara jasoak, ea laurok elkartuta zer sortzen duen gaurkoak. Hori, hori! Lehenengo erromeriek zenbat irrintzita dantza, ezkutuko isilpeko euskal doinuen arrantza, trikiti eta panderoz irautzaren bilantza, nondik gatozen jakintan mila bidetan orantza. Bertxopoteo kontzertu, mendiputa jaialdia, 11 estenatoki, egunero bat berria, batzuetan bizipoza, besteetan nostalgia, mila aurpegi dituen pasio eta magia. Hori, hori, aukera denen artean ez dago bat oberena, ezberdintasuna baita, behatzena bihotzena, denekin bat egitea izan liteke zailena, auspotzen diren doinuan jostea zalda honena. Hori, altza! Laurok txapelak enduta, etorri gara plazara, alde batera utzita, epaile puntu hilara, gaurko saririk onena,